Ez dakit ikerlariek edo zientzialariek baieztatu ote duten, baina azken aldian nik somatzen dut gure inguruan badagoela jende asko erreta, desmotibatuta, triste, eta gero eta gehiago dela iruditzen zaigu. Ez dakit hori horrela ote den, Aitor Aritzeta, egunon. Kaixo, Gorka, egunon. Ez dakit gure susmoa ote den, ala psikologoek ere somatu ote duzuen gizarte gero eta erreago batean bizi garela. Gizarte geroz eta erreago batean biziote gara, bai, neke pandemiko agertu zenetik, evidentzia asko atera dira. Bai, pandemia honen ondorioz bizitzen ari garen buru osasunarekiko kalteak ikusita, eta baita ere, erredura kontzeptu hori erredura sindromea hitz egiten duguna, orain dela urte asko existitzen da lan arloan, orain dela 30 urte edo agertu zen lehenengo aldiz, lehenengo kontzeptua definitu zanen, eta antzekotasun handia dauzke, erredura sindrome hori lanen agertzen da, eta neke pandemikoaren artean gertatzen dena. Mira, erredura sindrometaz hitz egiten dugunean, esan berra dago, eta igual jendeak ez daki, 2019an munduko osasun erakundeak onartu zula lehenengo aldiz, hori erredura sindromea gaixotasuna bezala. Ez da bakarrik sindromea, gaixotasun bat bezala konsideratzen da. Gaitza, askotan jende askok ez daki hori gaixotasuna denik, ez da? Jende askok pentsatzen du hori dela, edo aguante gutxi izatea, edo inguruan suertatu zaion egoera konkretu baten ondorio, baina badago jende asko gaixo dagoena, ez da? Hori da, eta nik uste hemen askotan esaten duguna, buru osasunarekin lotura dauzkaten hainbat ondorio antsietatea dela eta depresio dela eta arazoak direla eta konsideratu behar diren bezala gaixotasunak. Eta ez da, tokatzen zaizun gauza bat horrein behar diozuna, barkatila bihurritzen duzun bezala baja bat hartzen baldin badezu, beste gaixotasun emozionalak eta buruarekin lotura daukatenak ere horrela hartu behar dira, ez? Eta horregatik munduko osasun erakundea 2019an onartu zuen gaixotasun bezala, eta esan behar dago 3 sintoma agertzen direla, ez? Estres egoera bat sostengatzen bada denboran zehar, ikerketa desberdinak esaten dute, ez? Lan arloan 5 urte, 6 urte, 4 urte, baina, gu egoera pandemiko honetan daramago 2 urte, eta geure askatasunaren egoera murriztu egin zaizkigu, itxialdia bizi izan ditugu, lan egoerak eta ekonomikoak aldatu egin dira asko, eta jendea hasi da sentitzen, askotan hori ez, nolabaiteko nekea, baino goizetik esnatu eta nekatuta zaude fisikoki, burua ere daukazu nekatuta, edo zein eskakizuna egiten zaizu gogor, eta gero ere desmotivazioa, agertzen da. Desmotivazioa, ez zaitu uste lehen motibatzen zitezkizun gauzak, motibatzen. Eta lan arloan ere ikusten dana da hori ez, beste pertsonekin lan egiten duten pertsonak eta ere bai, despersonalizatu egiten dituzte, ez? Irakasleen artean agertzen da erredura sindrome hau, batzutan umeen ongizatea eta igual ez erreta daudenak, nahi dut, edo irizainek nahi duten, erreta daude eta, egiten dute tratua nahi duten bezala, ez da. 3 sintoma hauek agertzen direnean, 3ak, hitz egin dezakegu gaixotasun baten inguruan eta erredura sindroma eta pandemian baraian asko agertzen ari dena eta jendea geroz eta zuk esaten duzu bezala oso nekatuta dago. Dena den, Aitor, denok ditugu egun txarrak. Lanean, etxean, lagun artean, denok ditugu egun txarrak, eta egun batzuetan denok izan ditzakegu sintoma hauek, ez? Nekea denok sentitzen dugu, desmotivazioa ere sentitu dezakegu, egoera konkretu batzuetan. Noiz edo zein momentutan piztu behar zaizkigu alarmak? Zein momentutan esan behar dugu agian erretan nago eta agian gaixotasuna dut eta agian tratamendua behar dut? Hori da, ez? Lehen aipatzen nuen bezala, ez? Zerbait kronikoan bihurtzen danean, ez? Ez da egun batengatik edo aste batzuengatik edo hilabete batzuengatik, kronikoa da, ez? Urteak daramazu sintoma hauekin, ezin buelta eman, igual urte bat, pare bat urte, eta kontuatzen zea, egoera horretan izan ditzazkezu gogora berak, baina eski azkeneko urteetan agertzen zaizkizun sintoma dira eta geroz eta ere handiago egiten dizute, ez? Eta hor ikusten duzunean zure egunerokotasunean ezin diozula eutsi, egin beharreko gauzak, zaintza lanak edo lanen eskakizunak eta ezin dituzula behar bezala erantzun eta geroz eta zulo handiago baten sartzen ari zela, orduan erreakzionatu behar duzu eta laguntza eskatu behar duzu. Zergatik ikerta daiteke? Badaude kausa batzuk edo badaude faktore batzuk edo eragin dezaketenak edo areagotu dezaketenak gure sentsazio hori edo gure gaixotasun hori? Bai, kontuan hartuta pertsona daukagun energia maila, ez? Edo gaitasun maila arazoi erantzuteko mugatua dela
eta eskakizuna, estres eskakizuna edo lan eskakizuna edo bizitzan egunerokotasunean geroz eta handiago bada eta sostengotu bada gure energia amaitu egiten dela eta hor agertzen da nekea eta estresa eta antsietatea eta hor puskatu egin zaitezkela, badaude faktore batzuk eragiten dutena, pertsona batzuk lehenago eta beste batzuk berandugo erantzutea, ez? Nortasuna, erresilientzia esaten zaiona, eta baita ere faktore kontestualak, ez? Egoera sozioekonomikoa ere bai asko eragiten du, jakin badakigu egoera sozioekonomiko kaskarrean dauden pertsonak baliabide gutxiago izan ditzaketela inguratzen diren arazoei erantzuteko eta horregatik beraiek sufritzen duten buru osasun arazoak geroz eta handiagoak izaten dira konparatzen baditugu beste pertsona batzuekin bere egoera sozioekonomikoa handiago baldin bada, ez? Orduan badago ere beste faktore batzuk, pertsonak eduki dezaketen aurretik beste patologia batzuk edo bereziki baldin bazea pertsona bat asko eragiten dizutenak kontestuan gertatzen diren gauzak, zure sare soziala ere bai, badaukazu sare soziala sostengatuko zaituena, horrek ere lagundu dezake horrelako ondorioak azkarrago sufritzea zure baitan. Beraz, ari gara ikusten hor nahazten direla faktore externoak eta internoak, ezta? Norberaren baitakoak eta ingurukoak. Beti esaten dugu, ez? Horrelako era batean dauen pertsona batekin tratamendu bat egiten duzunean, ezin duzu pertsona isolatu bere kontestutik. Eta baliabideak eman behar dizkiozu horlan arloan asko, eta oso ondo ikusten da, ez? Zu langile bati erreta dagoenari, desmotibatuta dagoenari, estresa jota dagoenari, eman dizeiokezu baliabideak bere emozioak eta regulatzeko, baina kontestua, testuingurua aldatzen ez bada, azkenean arazoa berriro agertuko da, ez? Eta horregatik askotan esaten dugu, esku hartzea multidimentsionala izan behar da. Bereziki kasu hauetan, ze gertatzen zaigu? Zu igual lan esparru batean egin dezakezula horrelako analisi bat eta kudeaketa sisteman eskua sartu, edo lan antolaketan eskua sartu, eta langileare ere lagundu, zuzendaritza taldearekin hitz egin eta kontzientziatu horrek ekartzen dituen gastu ekonomikoak enpresarentzat nolakoa diren, baina claro, gaur egun bizitzen dugun pandemia gora honetan zer aldatu dezakezu, ez? Zaila da birusari esatea, ez, desagertu zaitez eta kitxo, ez, ezin duzu gehiago egin. Horregatik da importantea, bai komunikabideetatik, bai politikanletik, hartzen diren erabakitik eta hau kontuan edukitzea, ze hor eskua sartu dezaketenak dira erabakiak hartzen dituztenak. Enpresariak konturatu dira enpresak errentagarriagoak izateko edo produktiboagoak izateko beren langileek zoriontsuak izan behar dutela? Nik uste dut jakin badakitela, gertatzen dena da, atzutan badagola distantzia bat ezagutza eta portaren artean, ez? Eta naiz eta jakin zure enpresan, zure emaitzak erabat lotuta egon daitezkela langilearen ongizatearekin, presio ekonomikoak eta bestelako presioak batzuetan eramaten zaitu hartzea erabakiak azkar eta estutzea, ez? Osea, arlo diskursiboan nik uste dut hor diskurso oso orokortua dagoela, baina gero egunerokotasunean erabaki horiek hartzea, oraindikan enpresarioak asko, orain badago horrelako, ez dakit, sensazio bat, horrelako esku hartzeak edo lanpostu diseinatzeko garaian pertsonaren langilearen ongizatere eta zoriontasunari inbertsio bat bezala ikuste barrean, gastu bat bezala ikustea, ez? Eta nik uste bandikan badagoela zer egiteko hor, dudarik gabe. Ze ondorio izan ditzake erreduraren sindrome honek pertsona batengan? Ikerketa asko daramago 30 urte honen inguruan ikertzen, eta ondorioak ikusten direna, oso garbi dago, alde batetik faltatzen zaizu energia, ez? Zue pentsatzu zazu egon batean esnatzen zarenean lo gutxi eginda, ez? Hori 2 urtetan edo 3 urtetan, zaude suminkortasun maila handiagorekin, gatazka gehiago dituzu, ondorio fisikoak, buruko min gehiago, batzutan arnas hartzeko zailtasunak, ez? Somatizatzen hasten gara, gero lo egiteko arazoak agertzen dira, larritasun orokortuak agertzen dira, ze azkenean konturatu behar gara pertsonari eskakizunak egin, eta energia hori erantzuteko errealitateari edo estresari bukatzen zaienean, puskatu egiten da. Eta horrekin batera, antsietate handia sentitzen dute, gero baita ere depresio kuadroak agertzen dira. Osea, ondorio asko eta gogorrak esaten dira, Bai lanagatik erretako jendearen artean eta baita pandemiagatik erretakoen artean, ezta? Dudari gabe. Antzekotasuna dituzte. Antzekotasun handia da, bi kasuetan
dago desoreka bat pertsona daukan energia eta daukan estresa mailen artean. Prebenitu dezakegu erreduraren sindrome hau? Begira, lehen aipatzen nuena, ez? Prebenitzeko modu bakarra, edo modu bat da energia handitzea, ez? Lan baldintzak ezin badira aldatu, pandemia egoera ezin badugu aldatu, egin dezakeguna da gure burua zaindu eta gure energia maila handitzea. Eta horretarako, egiten diren gauzak edo egin beharko genukena da alde batetik kontuz sobreinformazio negatiboarekin. Zeren eta etengabe balimazade entzuten hau arriskutsua da kontuzunekin zure sistema, zure gorputza prestatu egiten da. Eta hor eskakizun handiago sentitzen duzu errealitatean egon daitekeena baino, ez? Beldurra handiagoarekin bizitzen zara. Orduan beti esaten dut, informatuta egon zaitez, baina informatiboak egunean behin ikusi eta ordu erdi batez eta kitxo, Informatuta egon, baina sobreinformatu negatiboki. Eta gero, betikoa, oso importantea da, nire ustez, buruari ere estimulatzea eta beste aukera batzuk ematea, beste erreitate batean bizitzeko, esan nahi dut, gehiago irakurriz, ez? Edo kognitiboki estimulatuz, gauzak eginez iruditzen zait, gutxi irakurtzen dugula, eta irakurtzen duzunean, eleberri bat, edo fantasiazko zerbait, zure burua ateatzen dela, egunerokotasun batetik non estresagarria bada, laguntzen dizu pixka deskonektatzen, eta hori oso importantea da. Eta gero, jakin badakigu kirola dela antidepresibo handienetariko bat, ez? Eta kirola mugimendua, ositozinak egiak askatzea, ez? Eta horrekin, eta lo errutinak zainduz, eta elikadura, ez? Grasa, saturatu horiek eta txarrak alde batera utziz, lago zabak egiten bali maitugu, lortuko dugu gure energia handitzea. Igual eskakizunak kanpokoak jarraituko dute berdinak izaten, baina prestatua egongo gara, erantzuteko ze energia bukatzen bali mazaigu, puskatu egin gatizu. Klabetako bat, gakoetako bat, deskonektatzea, bai. Kirola egitea, elikadura zaintzea, loa zaintzea, eta hori guztia, ez da? Aitor Aritz eta eskerrik asko, aholku hauek guztiak emateagatik, eta mendik aurrera ea praktikan jartzen ditugun. Aitor Aritz eta eskerrik asko, besarkada bat.